Kanpotik etorri nintzen, inorez nintzen hemen. Baina herri honek besoak zabalik hartu ninduen. Ez nuen izenik, ez nuen eze, baina haiek dena eman zidaten. Hemen ikasi nuen zer den benetako indarra. Ez dela zarata, baizik eta bihotza. Ez dut influencer izan nahi, naiz pantailako itzal bat izan nahi. Eragin ona izan nahi du, gaztek bide zuzena ikus dezaten. Herri honi zor diot bizitza, eta herri honentzat borrokatuko naiz. Ez naiz